Herritarrak izan dira Andra Mari eta Santa Eufemia jaietako protagonista nagusiak. Euritarteak egon diran arren, jarduera guztiak egin ahal izan dira eta balorazioa oso positiboa izan dela aipatu dabe Bermeoko udaletik. Parte hartze handia egon da Bermeoko jaietan eta kaleak beteta ikusi dira. Andra Mari eta Santa Eufemia jaien balorazioa egin da Sizilia agurtu ostean, Bermeoko udalaren arabera, aurtengo jaietan herritarren parte hartze handia izan da nagusi, kaleak eta plazak bete egin dira ekitaldi gehienetan, beraz, Bermeoko udalak jaien balorazio positiboa egin dauela aipatu dau. Izan be, euritarteak egon arren, programaututako jarduera guztiak arrakastaz egin ahal izan direla aipatu dabe. Endika Etxebarriak, Bermeoko kultura zinegotziak, herritarren inplikazioaren garrantzia nabarmendu da horrez gain. Egitarauen aurreikusitako jarduera guztiak egin ahal izan direla aipatu dau eta horietan guztietan giro bikaina izan dela. Jaiak betidanik izan dira oso parte hartzaileak, herritarrak inplikau egiten dira eta hori itzordu bakotzean ikus daiteke, azaldu dau Etxebarriak. Kontzertuak, antzerkiak, kalejirak, protokolosko ekitaldiak, kaleak jentez beteta egon dirala eta bestelako zenbait ekintza izan dirala aipatu dau. Kontzertuak izan dira jaien ardatzen nagusietako bat, Bermeoko udalaren arabera, publikoaren harrera bikaina eduki dauela aipatu dabe. Puro Relajo taldearen kontzertuan nabarmendu da bereziki, domekaz izan arren jentetza bildu zela azaldu dabe eta jai hauetako unerik gogoratuenetako bat izango dela azpimarratu dabe. Antzerkietan, kalejiretan eta bestelako ekitaldi kultural eta tradizionaletan be, herritar ugari egon dirala azaldu dabe, jaien izaera parte hartzailea berretzita. Aurtengo barrikuntzetako bat, Almikako jaitzieraren antolaketa aldaketa izan dela ere azaldu dabe, aurten jai batzordeak antolatu dau, aldez aurretik izena emateko sistema bat ezarri izan parte hartzeko eta hasieran zalantzak sortu hasieran be, erantzuna oso positiboa izan dela azpimarratu dabe Bermeoko udaletik. Oso ondo joan dela esanez eta parte hartzea handia izan dela aipatuz. Udalak eskerrak emon gura deutxaz, jai batzordari, bai ekitaldi honetan bai beste askotan egindako lanagatik eta gogorarazo dau batzordea edegita dagoela ekarpenak egin gura dabesan udalerriko pertsona eta alkarte guztientzat. Era berean, kultura zinegotziak, txosna batzordearen lanabe eskertu dau, alkarlanerako daukaten prestutasunagatik, dioenez alkarlan hori funtseskoa da, jai osotuak lortzeko, eta datorren urtera begira, ekitaldiaren baten baterako data aldaketaren bat egitea ondo legokela uste dute. Adibidez, bertso saioa irailaren 10ean egin da aurten eta beste egun batean kokatu daitekela uste dute. Jente gehiago erakartzeko batez ere eta bertaratzen diran bertsolarien maila oso ona dela azpimarratu dabe. Aurten gainera, ordu erdi aurreratu dira zu artifizialen eta Siziliren doluzko ibilpidearen ordutegiak eta herritarren aldetik oso ondo baloratu da ordu aldaketa. Etorkizunean manteniduteko asmoa dagoela azpimarratu dabe Bermeoko udaletik. Horrez gain, azaldu behar da puntu morea 4 egunez egon dela martxan, lameran izan dela, irailaren 6an 9an 12an eta 13an, batez be 20 eta 30 urte bitarteko gazteak hurbildu dirala azaldu dabe, baliabide erabilgarria izan dela eta horrek agerian usten dauela beharrezkoa dela espazio hori ikusgai eta irisgarri mantenidutea. Gautxoria ere, parte hartze altuak izan dauz, hondakinen hazkundea edukiarren garbiketa lanetan egindako ahaleginari esker udalerria ia beti garbi eta baldintza honetan mantendu da, alan be herria garbi eta baldintza egokietan mantenidutea herritar guztien erantzukizuna dala azaldu dabe Bermeoko udaletik, jai egun hauetan guztietan ahalegin berezia egiten daben udal langile guztien ahalegina nabarmendu dute eta eskertu nahi dute haren isilpeko lana funtseskoa dala jaien garapen egokirako. Azkenik, aurtengo Andra Mari eta Santa Eufemia jaiak antolatzeko lanetan parte hartu daben pertsona eta alkarte guztien lana eskertu dabie Bermeoko udaletik. Euren lana ezinbestekoa izan dela azaldu dabe, herriko jaiak ospatzeko.